Eskerrik asko, egun on guztioi. Bueno, niri dagokit, ondo entzuten da? Bai, bueno. Niri dagokit gaur gure duzu aurkezpen estrategikoena, teorikoena, ez? Gero beste interbentzioetan gauzak zehaztuko dira apur bat eta hurbilduko dira eguneroko kontuetara. Baina, bueno, goazen aurrera. Lan harremanak eta garapen ekonomikoa. Bi kontzeptu horien arteko loturaz hitz egin nahi dugu apur bat, ez? Argi dago, printzipio, lan harremanak, printzipio, garapen ekonomikoaren funtsezko oinarritako bat direla. Hori ez da zalantzatan jartzen, hori jende guztiak onartzen dago, ideologia mota guztiek, ez? Kontua da, kontzeptu horiek baieztatzeko orduan oso ikuspegi ezberdinak erabiltzen direla. Ohiko ikuspegitik lan harremanak funtsezkoak dira garapen ekonomikorako, zein zentzuan? Pues, lan kosteak kontrolpean baliogarriak diren neurrian. Hori argi eta garbi esanda, ez? Lan kosteak kontrolpean mantentzeko tresna gisa. Zergatik? Pues, horrela, inbertsioa eta garapena elikatzen duen irabazi tasa ahalbideratzen delako. Hau da, lan kosteak murrizten badire, irabazi tasa handitzen da, eta irabazi tasa handitzen den neurrian, hobe, ekonomiarako. Eta hori da oro har onartuta analisi ekonomiko gehienetan eta ikuspegi neoklasiko eta neokeynesianoen funtsezko oinarria da be bai, ez? Enpresarien irabazi tasa garapen ekonomikoaren giltzarritzat hartzen da. Enpresen irabaziak gero eta handiagoak, pues gero eta handiagoa izango da garapenerako gaitasuna. Guk uste dugu horrezatik, oinarri hori zalantzetan jartzea da garrantzitsuena, ez. Lan harremanak, beraz, lan harremanen, azterketa ekonomikoa, kultura ekonomiko berri baten txertatu behar da. Garapen ekonomikoaren azterketa gure ikuspegitik objektiboa behar dugula, eta, azken hamarkadetako, nolabait, ohiko azterketa horiek gaindituz. Irabazi tasa handiagoak, hemen esaten dugun moduan, garapen ekonomikoarekin derrigor bat etortzen direla, ez dala egia, gure ustez. Irabazien jatorria eta esleipena, zer egiten dan, irabaziekin be hartu behar da kontutan azterketa makroekonomiko horiek egiteko orduan. Garapen ekonomikoan lan harremanek duten eraginaren aldetik, beraz, bi eragin hauek ezberdindu behar ditugu. Alde batetik irabazi tasan berez duten eragina, argi eta garbi, baina baita ere enpresen irabazien jatorrian eta esleipenean duten eragina. Sindikatuen helburuak irabazi tasa murriztera mugatzen badira, haien jardueraren ondorioa tasa hori murriztea izatearen pertzepzioa errazten dute, pertzepzio soziala. Eta beraz, garapen ekonomikorako arazo bat bezala, ikustea edo izatearen, arazo bat izatearen pertzepzio hori errazten dute be bai, ez? Testuinguru horretan, sindikatuen zeregina, ekonomiarentzat onuragarritzat hartzen da, oso aldarrikatzailea, oso reivindikatiboa ez den neurrian. Eta ekonomiarentzat kaltegarritzat jotzen da aldarrikatzailea den neurrian. Claro, honen atzean zer daukagu? Arazo funtsezko moduan, gai ekonomikoak eta gai sozialen artetan daukagun, banaketa. Gehiegizko, banaketa. Zentzu honetan, sindikatuen eragina, sindikatuen lana positiboa da ikuspegi sozial batetik, baina negatiboa, ikuspegi ekonomikotik. Eta hori da sozialki oso, sustraituta dagoen kontzepzio bat. Eta hori da hain zuzen zalantzetan eta jarri nahi duguna. Hala ere, irabazi tasa handiak ez dira ekonomiarentzat onuragarriak, maila kontzeptualean be, ez? Lehenago, kosteak gehiegi murriztuz lortzen badira, epe ertain eta luzeko jarduera produktiboaren etorkizunerako beharrezkoak direnak. Beharrezkoak diren kosteak, gehiegi murrizten badire, hori garapen ekonomikorako txarra da, nahiz eta irabazi tasarentzat ona izan. Eta alderantziz, irabazi tasa horiek ez badira bideratzen behar den moduan inbertsio produktibora, prestakuntzara edo teknologiara, be bai, irabazi tasak igual, ez dira zergatik positiboak izan behar edo kaltegarriak izan daitezke, garapen ekonomikorako. Kontzeptu bi horiek gure ustez klabeak dire. Guztiz interpretazio ezberdin bat egiteko lan harremanei buruz. Beraz, lan kosten murrizpena edo kontentzioa negatiboa da garapen ekonomikorako kosteen murrizpenean oinarritutako irabazi errazen kultura sortarazten badu enpresariengan. Hori be, oso importantea da, ez? Enpresariek ikusten badabe, lan kosteak murriztuta oso erraza dala etekinak lortzea, ez dabe beste esfortzurik egingo, teknologian inbertitzeko, prestakuntzan inbertitzeko, eta abar. Eta hori lan erreforman oso gauza nabaria izan da. Claro, zer gertatzen da? Batzutan, batez be, kontestu instituzionala laguntzen badu, lan kosteak murriztea egun bateko kontua izan daiteke. Sindikatuek ez badabe esaten edo onartzen badabe izan daiteke egun bateko kontua. Baina, claro, etekinak handitzea, handiagotzea teknologiarekin edo prestakuntzarekin edo inbertsioekin epe luzeko kontua da, inkognita asko dagoz atzean, zertarako jarriko du burua horri guztien atzetik, epe motzera horren erraza bada, irabazi tasa berdinak lortzea, bakarrik soldatak murrizten edo soldatak kontenitzen. Alderantziz, esaten ari gara, eta hau askorentzat igual herejia bat izango da, ez? Baina lan kosteak gorantz tenkatzea, garapen ekonomikorako positibotzat jo behar da. Horren ondorioz, inbertsioa, prestakuntza eta teknologia irabazi tasa mantendu ahal izateko ezinbestekoak izatearen kontzientzia enpresariengan sortarazten badugu. Justo kontrakoa. Lan kosteak neurri batean tenkatuta, enpresariak badaki etekinak lortzeko, ez dala nahikoa lan kosteak maila baju baten mantentzea. Esfortzu bereziak egin behar dituela garapen ekonomikorako. Hau da, enpresa indartzeko, inbertitzeko, gehiago inbertitzeko, edo teknologian, edo prestakuntzan, eta abar. Kontzeptu horiek kokatzeko betiko aldarrikapen sindikalaren kontzeptua. Aldarrikapen sindikala eta garapen ekonomikoak hor, batez be, ikusten dugu, tradizionalki, formalki gutxienez, formalki soldatan eta lan baldintzetan oinarritu dela. Baina guk planteatzen dugu, nahiz eta praktikan be bai hau, kontzeptu hauek hor egon, ez da? Baina planteatzen dugu modu argiagoan eta nabariagoan eta zuzenagoan, banatutako irabaziak, prestakuntzan egiten diren esfortzuak, inbertsioan egiten diren esfortzuak eta teknologian egiten diren esfortzuak sartu behar direla. Kontzeptu guzti hauek praktikan, sartzen dira, neurri baten zein bestean negoziazioan. Negoziazio guztietan lan harremanak, negoziatzeko orduan, modu baten zein bestean kontutan hartzen da, zein da enpresaren egoera, zeintzuk dira enpresaren beharrak inbertitzeko ala ez, ze gaitasun dituen enpresak gauza bat edo beste bat egiteko. Baina hemengo planteamientua da, nolabait, kontzeptu guzti horiek formalizatu eta, beste maila batera pasatu. Beti ere ikuspegi estrategiko horretatik, ez? Zer gertatzen da ikuspegi honetatik, Euskal Herrian lan kosteak eta garapen ekonomikoaren kontzeptua lotzeko orduan? Etengabeko lelo batzuen arabera mugitzen ari gara, ez da? Gure lan kosteak altuenak dira. Hori, behin eta berriz, igual azken hilabeteotan ez horrenbeste ze ja ari zera gaia eztabaidatzen, ez da? Baina igual ibili gara 20 urtetan mezu horiek entzuten etengabe komunikabideetan. Gure lan kostuak altuenak dira altuenak non? Espainian, Espainiako estatuan. Eta beste lelo bat, Espainiaren bataz bestekoa baino 20% altuagoak dire gure lan kosteak. Eta hori enpresentzat jasangaitza zen. Gure sindikatuak gogorregiak dira. Eta sindikatuen estrategiak kalte handia egiten dio gure ekonomiari. Zer da egia eta zer ez guzti honetan? Hori da gai funtsezko bat. Argi dago gure sindikatuak, beste sindikatuekin konparatuta nahi baduzue, reivindikatiboago direla, aldarrikatzaileagoak, Baina baita ere serioagoak. Hori be bai kontutan hartu behar dugu. Gure lan kosteak handiagoak dira, hori be egia da. Ahora, kontua da handiagoak dire, baina handiegiak, ze kontzeptu oso diferenteak dira. Beste referentzia batzuk ere erabili daitezke, baina nik uste dut sinplena eta nabariena hauxe dela, ez? Konparatzea lan kosteak eta produktibitatea. Bueno, Euskal Herrian eta Espainian zelan dauden. Orduan, hor ikusten dugu, erkidego autonomo eta Nafarroaren datuak ikusita, 100% da Espainiaren erreferentzia, kolore biziekin dago eginda nahita, ondo ezberdintzeko hiru esparruak, ez? Erkidego autonomoa, Nafarroa eta Espainia. Espainiaren referentzia 100%, hor ikusten dugu, Nafarroan, lan kosteak egia da, Espainiakoak baino altuagoak direla, ez horrenbeste, 9%-an, baina produkzio per capita 100 da, edo 23% altuagoa. Eta erkidego autonomoan, egia da, lan kostea handiagoa dela, orduko lan kostea, 22%-an, baina produkzio per capita 30%. Bueno, beste variablek erabilita datuak antzekoak izaten dira. Claro, honek, ze ondorioak atera behar dira honetatik? Pues, argi eta garbi. Egia da, gure lan kosteak handiagoak direla, baina ez direla handiegiak. Gure lan kosteak, baina bataz bestekoak, baino 20% handiagoak dira. Lelo horrek, hala ere, ez du zentzu handirik ez bada kokatzen kontestu ekonomiko bakoitzean, ez? Gure lan kosteak zentzu honetan handiagoak dira izan behar dutelako. Eta lehen esan dugun moduan, eta gero zehaztuko dugunez, kaltegarria izango litzatekeelako gure ekonomiarentzat lan kosteak baxuegiak izan ezkero. Ohiko ergalkeri ekonomikoa, apur bat errepikatu lehen esan duguna, ez? Lan kosteak handiak izatea, beti izaten da ekonomiarako kaltegarria, eta lan kosteak murriztea beti izaten da garapen ekonomikorako onuragarria. Askotan edo gehienetan alderantziz da, soldata altuek, bultzatzen dituzte enpresariak inbertsioa, prestakuntza eta ekipamendu teknologikoa sustatzera. Hemen, gertatu dana, harreman sindikaletan, sindikatuen eta enpresarien arteko gatazka horri, gure ustez beste faktore batzuk egon daitezke, baina ziur aski oinarri objektibo hau neurri handi batean horren atzean dago. Zein zentzuan? Pues argi dago, desproportzio ikaragarria daukagula gure egoera produktibo eta gure egoera instituzionalaren artean. Egoera horretan tentazio ikaragarria da, enpresarientzat, aprobetxatzea, sarreren aldetik egoera produktibo horrek ahalbideratzen duena, bai, eta kosteen aldetik ahal den neurrian, beste esparru instituzional ere batera jo, nolabait, errazteko lan kosteak, baxuagoak izateko. Eta ziur aski hortik sortu da azken hamarkadetan, hemen ditugun, funtsezko gatazka, beste faktore batzuk dagoz jakina, baina ziur aski horrek azaltzen dau modu objektiboan hemen gertatu dana, eta neurri handi baten be bai, zergatik gure sindikatuak gogorragoak dira, eta gogorragoak izan da, zergatik jendeak onartu dau estrategia horiek. Eta zergatik estrategia horiek neurri handi batean arrakastatsuak izan dira. Ez? Bueno. Zifra konkretuak ez ditugu emango, baina badakizue numeroen aldetik behintzat eta ordezkaritza sozialen aldetik euskal sindikatuek duten potentziala, bueno, gauza ezaguna da oro har gizartean. Bueno, potentzial horrekin gure ustez gai dira gure sindikatuak jauzi kualitatibo bat emateko. Gure jauzi kualitatibo gizartean eta ekonomian duten indarrean. Neurri batean aipatutako kontzeptuen arabera. Oraingo patronalak eta klase politikoak amore eman dutelako neurri handi batean. Amore eman dutelako garapen ekonomikorako estrategiei. Lan harremanetan sindikatuen kokapen berri bat aztertzeko aukera ematen duzu. Euskal sindikatuen potentziala hori ez dut aipatu, baina bueno, komentatzeko kontzeptu batzuk, ez? Ezagunak direna, ez? Gaitasun aldarrikatzailea, beste sindikatuekin konparatuta, seriotasuna, ez dut aipatuko zergatik, edo zertan igertzen dan seriotasun hori, baina gauza nabaria da, antolatzeko gaitasuna eta gizarte eta herri konpromisoa beste eragileen aurrean konparatuta. Bueno. Guk uste dugu lan harremanetan sindikatuek duten kokapena berraztertzeko aukera daukagula, hain zuzen ekonomian gertatzen ari denagatik, eta batez be beste eragileek entzat, aukera igual estrategiko bat izan daiteke, orain arte izan ez daben protagonismo bat izateko. Eta protagonismo hori, nolabait garapen ekonomikoaren aurreko protagonismo hori, lehen esandako azpimarratuz, ez dau suposatzen kokapen ahulago bat. Ze, badakigu, etengabe, komunikabideetatik, enpresarien aldetik, politikoen aldetik, etengabeko mezuak direla, sindikatu responsableagoak izan behar dira. Eta responsableagoak suposatzen dau, rebindikazioak nolabait murriztea. Eta onartzea beste motako rebindikazioak lan kosten aldetik, ez da. Gu ez goiaz hortik, eh? Pentsatzen ari gara, sindikatuak aukera historiko bat daukie garapen ekonomikoaren beste modu baten kokatzeko, baina alderantziz, garapen ekonomikoan estrategia defensibo batetik, estrategia erasokor batera igaroz. Zentzu horretan, guk uste dugu sindikatuak, gai euskal sindikatuak, gai dira zeregin sozial batetik, gura duzue, zeregin sozioekonomiko batera igarotzeko. Soziala dena eta ekonomikoa dena ezin direlako eta ez direlako banandu behar. Eta hau funtsezkoa da, ze, kontzeptu horrek asko laguntzen dau gizartea zatitzeko eta nolabait, sindikatuen rola nolabait, gizartean bertan murrizteko. Jarduera ekonomiko, jarduera soziala da berez, jarduera kolektiboa delako, da denon artean egiten dugun gauza bat. Eta hori errepikatuko dugu, azalpenean. Ekonomia ez da bakarrik enpresek egiten daben gauza bat. Ekonomia egiten dabe enpresen, egiten dabe erakunde publikoek, egiten dabe hezkuntza zentroak, egiten dabe ikerkuntza zentroak, denon artean, azkenian egiten dugun gauza bat da ekonomia. Eta baita ere, enpresak ez da enpresariek egiten duten gauza bat. Enpresariek rol bat dauki enpresan, baina enpresariek dute rol bat, sindikatuak eta langileek duten beste bat, eta bar, eta bar, eta bar. Zentzu horretan, ikusita beste eragileen jarrera pasiboa, aukera, eta gabiz hitz egiten, hau, maila teorikoan edo estrategikoan nahi baduzu, aukera bat dago, sindikatuek nahi badute, orain arte izan ez duten lidergo bat hartzeko. Ez? Nola da kontua? Lehenago ikuspegia, kontutan hartu behar da. Sindikatu baten erantzukizuna bere aldarrikapenak moderatzeko duen gaitasunaren arabera neurtu behar da, neurtu ohi da, barkatu. Gure ustez, gutxiegizko, esan dugunez, gutxiegizko aldarrikapenak, gehiegizko aldarrikapenak bezain txarrak dira garapen ekonomikorako. Kontzeptu horiek kontutan hartzea oso importante da, eta ez alde batetik sindikatuak beraiek, kontzeptu horiek barneratzea eta baita ere gizarteratzea. Enpresak tenkatu behar dituzte, tensionatu, tenkatu behar dituzte sindikatuen gure ustez. Enpresariek jakin behar dute, haien irabaziak mantendu ahal izateko, prestakuntzan, teknologian inbertitu behar direla, behar dabela. Etengabe eta modu intensiboan. Hori dalako enpresek, gure enpresa gehienek behar dutena, eta Euskal Herriak behar duena momentu honetan, eta gero eta urgentzia handiagoarekin. Enpresariak ez badute sindikatuen presio hori sentitzen, lan kosten kontentzioan edo murrizpenean bilatuko dituzte irabaziak. Oraingo egoeran benetako suizidio estrategikoa izan daiteke horrelako zerbait Euskal Herriarentzat gure ustez. Ikus daigun alde batetik, zer gertatu da azken urte hauetan. Industriaren gainbehera. Ez horren beste Nafarroan, baina erkidego autonomoan ikusten dugu industria produkzio indizea 25% jaitsi dala, ez? Orduan, urte konkretu baten edo hilabete konkretu batzuetan aipatzen dira zifra positibo batzuk, esanez, bueno, 1% gora, 0,5% gora, baina azkenean urte guzti hauetan hauxe da gertatu dena. Industria produkzioarekin gertatu dena hauxe da. Beste aldetik, eta gerora begira, daukagunarekin, daukagun gure teknologia maila oso eskasa da. Beste herrialdeekin konparatuta, edo herrialde periferikoekin batez be, Espainiarekin konparatuta, egitura industrial indartsu bat daukagu, handia, baina teknologikoki oso, oso ahula. Ez dakit zifrak ondo ikusten diren, baina bueno, gutxi gora behera, Teknologia maila handia duten enpresen balio erantsiaren arabera, 4% suposatzen dabe, eta maila ertaina handia 26%, maila ertaina txikia 40%, txikia 14% eta eta oinarri teknologikorik gabekoak 15% inguru. Egoera horren aurrean, argi dago gerora begira oso momentu kritikoak, ikusten ari gara mendebalde osoan, gora zuen munduan, eta kontestu horretan Euskal Herriarentzat be bai momentu kritikoak datoz. Eta egoera kritiko horretan industriak berriro arazoak izango ditu, arazo horiek gaindituko diren ala ez gure maila teknologikoen arabera, ze hori da daukagun arazorik funtsezkoena. Eta zer egiten ari gara horren aurrean? Gure eragile instituzionalak, hiru gobernu izan ditugu, krisialdian, eta hiru gobernuen jarrera antzekoa izan da. Eta gertatu da gutxi gora behera hemen ikusten duzuena. Horiz marraztuta, IGN, ikerkuntza eta garapenean, bai, egin diren inbertsioak barne produktu gordinaren arabera, igotzen ari zirela, krisia ailegatu arte, estabilizatu eta jaisten hasi dire be, azken momentuan. Jaitsi momentu honetan justo kontrakoa egin beharko litzakela. Eta kontutan hartzen badugu, eskualde aurreratuekin konparatuta oso maila bajuan gagozalako. Eta bitartean, konparazio oso interesgarri bat, Txinarekin zer gertatzen ari da. Txina goruntza, ja, gainditu baitu. Txinak gainditu baitu. Claro, pentsatzen badugu Txinaren garapen ekonomikoa zein dan, eta ondino ehundaka milioi lagun dagozala Txinan, gosea pasatzen ez, baina pobrezia larrian, egiten daben, teknologian egiten daben esfortzuan gurea baino handiagoa da. Horrek ez dau esaten momentu konkreto baten zein dan zure maila teknologikoa, zure berrikuntza aldetik zure maila, baina esaten dau gerokoa zer nolakoa izango da. Gure erreakzioa ikusi dugunez, ez da, pasiboa izatea, igual izango litzake oso interpretazio suabe bat, ez? Beste referente bat. Hemen dekozue Eusko Jaurlaritzaren inbertsioak I gehi gen gastuan, urdinez, aurreikusita zegoena, zientzia, teknologia eta berrikuntza plana 2015erako ez direla bete, eta orain hurrengo planean zeintzuk aurreikusten dire. Murrizketak egin behar dire, defizita dela eta ematen du, inportatzen dan bakarra dala defizit kontenitzea, gure arazoa ez dago arlo publikoan, gure arazoa arlo pribatuan dago, eta industrian konkretuki. Baina inolako anbiziorik gabe ja planteatzen ari dira 2020erako gastuen, gutxi gora behera mantentzea, ez da? Orduan, lehengo anbizioak, ekipamendu teknologikoaren aldetik gero eta hobe egoteko neurri handi batean ahaztuta dagoz. Nahiz eta noizbehinka beste gauza bat esan, nahiz eta telebistan etengabe hitz egin teknologiari buruz, eta abar, baina gero praktikan rekurtsoak bideratzeko orduan ikusten dugu zer gertatzen ari da, ez? Guk beti kokatzen dugu gai horiek kontestu honetan. Europa, gero eta gehiago, produktiboki, politikoki ondino ez, baina hori gero etorri leike, banatzen ari da herrialde zentralak eta herrialde periferikoen artean. Eta batez be, sakonean maila teknologikoen arabera. Banatzen ari da batez be, erdian beste zeozer agertzen ari delako, ez? Eta zeozer hori dira herrialde emergenteak. Gero eta indarra handiagoarekin. Hor zer gertatzen, herrialde zentralek ikusten dabe aukera daukiela herrialde emergenteekin konvergentzian neurri batean sartzeko, modu produktiboki osagarriak izan daitezkelako, badaukielako diferentzial teknologiko importante bat, eta ikusten dabe euren buruan gai diferentzial teknologiko hori mantentzeko. Nola? Pues inbertsio intensiboak egiten, batez be teknologia lotuta dago prestakuntzarekin, eta abar, ez? Herrialde zentraletatik ez da ikusten herrialde periferiko gai izango direnak erronka horreri aurre egiteko, ez? Eta hemen zalantza da Euskal Herriarekin zer gertatzen da. Industria egituraren aldetik eta erdian gagoz, baina Ez badugu aldatzen politika publikoak eta gizartearen mobilizazioa eta ehun goitik behera, pues, gero eta arrisko handiagoak ditugu herrialde periferikoekin batera, herrialde emergenteen azpian geratzeko, eta horrek dakar guztiekin, gure kasuan larriago dalako. Esango dut, beste herrialde batek, igual ahal dau bere futuroa, bere etorkizuna barkatu, definitu, zerbitzuen arabera, turismoen arabera, nekazaritzaren arabera, guk ezin dugu. Guk ezin dugu. Guk industriari esker bizi gara. Eta industriaren maila teknologikoarekin zer gertatzen dan ikusita, eta panorama horren aurrean, industriak porrot egiten badau, ze gertatzen dan, herri honekin? Pues, seguraski, besteekin gertatu leike, baina gauza askoz txarragoak. Zentzu horretan, pentsatzen badugu, hemen etengabe kritikatzen dugu, Espainian egiten diren, jarraitzen diren estrategia ekonomikoa. Baina igual ondo pentsatzen badugu, igual eurek egiten ari darena, kritikagarri izango dala ez, baina igual da guk egiten ari garena baino logikoagoa. Behintzat, estrategia bat daukie, Eta nik zalantzatan jartzen dut, benetan herri honetan estrategia bat dagoen. Hemen, Espainian hartzen diren erabakiak, batzuk, kopiatzen ditugu, beste batzuk kritikatzen ditugu eta ez ditugu kopiatzen, baina ez daukagu diagnostiko propio bat, ez daukagu estrategia propio bat, ez dugu neurriak hartzen gure benetako erronkei aurre egiteko. Eta horren ondorioa, printzipioz, gauzak ez badira hori goitik behera aldatzen, hurrengo urtetan, horren ondorioa hori izaten ari da. Apur bat, kokatzeko, mehatxu hori. Hor daukazue, lehen egindako grafikoaren antzeko bat, baina ez konparatuz Txina eta Erkidego Autonomoa, baizik eta Txina eta Europar Batasuna. Eta zer gertatu da? Pues Europar Batasunarekin antzeko zeo zer gertatzen da. Pues Txinak gainditu duela ja Europar Batasuna, ikerkuntzan egiten den, esfortzua. Zergatik? Lehenago Europar Batasuna, guretzat tradizionalki referentzia mitiko bat izan dana, gero eta txarrago dagoela. Europa, bueno, lehenago gero eta handiago dala, herrialde aberatsak eta ez, eta beste batzuk ez, horren aberatsak daude barruan, oso esparru handia da, eskualde industrial aurreratuak konparatzen baditugu, inbertitzen dabe, pues, ikerkuntzan eta teknologian gu baino, igual bi aldiz gehiago, hiru aldiz gehiago, baina esparru handiak hartuta, pues hor dagoz, eskualde batzuk industrialak direla, beste batzuk, zerbitzuetan oinarritzen direnak, edo nekazaritzan, eta abar, ez? Baina oro har, konparatzen badugu zer gertatzen ari dan Europa, esango dut, Europaren referentzia, ezin da matematikoki konparatu Euskal Herrian zentzu horretan. Euskal Herria konparatu behar da herrialde eskualde industrialekin. Zentzu, konparazio hori zentzu eukizeko. Baina ikusteko ibilbidea hau oso adierazgarria da. Zer gertatzen ari da Europarekin eta zer gertatzen ari da herrialde emergenteekin. Eta mehatxu hori zein punturaino datorren eta dator ja oso bizkor. Kontestu horretan, berriz esan da, ikusita beste eragile duten, pasibitatea, pues, pasibitatea, negligentzia, utzikeria, nahi duzuen moduan, guk uste dugu euskal sindikatuek, duten kokapenagatik benetako aukera estrategiko bat daukie beste rol, beste lidergo bat hartzeko. Esan. Garapen ekonomikoaren lidergo hori, lidergo, neurri bateko lidergo hori hartzeak, esaten ari gara, ez dakar estrategiak ahultzea, hori oso importantea da, gauzak ez nahasteko, edo ez izatea horren aldarrikatzaileak, ez? Alderantziz, aldarrikatzaileagoak izatea dakar, eh? Beste kontzeptu berriak, sartuz aldarrikapenetan. Enpresa jarduera tenkatzea eskatzen du, esan dugun moduan, eta ez bakarrik soldatak eta lan baldintzak, baizik eta baita ere prestakuntza, teknologia eta inbertsio produktiboan. Balizko estrategiak horren aurrean. Argi dago, lehenago kontutan hartu behar dugula lan harremanen testuingurua, araupenaren aldetik, enpresarien, jarreraren aldetik, besteki sindikatuen estrategiak. Horretaz ez dugu gauza, handirik izango, batez be, pues, hurrengo hizlariek esango dabelako, ez? Gure helburua estrategikoa edo teorikoago da, ez? Baina, baita ere egon daitezke estrategia kulturalak, politikoak edo sindikalak ere bai, ez? Lan harremanen gaurko testuinguruaren inguruan aipatu ditugu kontzeptu horiek, ez? Araupena, hartu behar da kontutan, enpresarien kokapena, beste sindikatuen estrategiak, modu nabarian baldintzatzen ditu sindikatuen aukerak, eta claro, sindikatuek gero eta aukera gutxiago ukitzeko, aukera gutxiago soldatak eta lan baldintza negoziatzeko, eta baita enpresarekin gertatzen da, eta beste kontzeptu guztiak be bai, ez? Azterketa propioa behar du lan harremanen oraingo kontestua, eta aurkezpen honetatik kanpo uzten dugu esan dugunagatik, ez? Hortik kanpo, badagoz beste gai batzuk landu behar direla apurka-apurka edo ikuspegi estrategiko batekin nahi duzuen moduan, ez? Estrategia kultural bat behar da, hori oso importantea da, ez? Euskal sindikatuek lehenago ekonomian duten zeregina ezaguna eta onartua izateko. Sindikatuen borrokaren ondorio ekonomikoak onartuak izateko be bai. Helburu sozialak eta helburu ekonomikoen arteko banaketari aurre egiteko. Ekonomia enpresarien eskuetan ez uzteko. Ekonomia, eta hau, gizarteak kontzeptu hau bereganatzea klabea da epe luzean, ez da? Ekonomia ez dala bakarrik enpresarien zeregina, eta enpresa bera, lehen esan dugun moduan, ez da bakarrik, ez, barkatu, eta ekonomia bera ez da bakarrik enpresaren zeregina. Politika publikoak. Politika publikoak teorian eragina dute alde batetik, informazioa banatzeko orduan. Claro, estrategia horietan sartu ahal izateko lehenengo pausoa da informazioa izatea, eta askotan hori berez da arazo bat. Edo, Euskal Herri mailan egin daitezkeen negoziazioetan edo sektore mailakoetan edo enpresa mailakoetan informaziorik ez badago oso zaila da, inbertsioan, estrategietan, prestakuntzan eta sartzea. Informazioa, beharrezkoa da. Eta arlo publikotik neurri batzuk har daitezke ziur aski, kultura berri hori sustatzeko enpresarien aldetik, ez? Araupena, pizgarri batzuk ezarri, kultura berri hori martxan jartzeko, praktika egokien zabalkundea, edo sindikatuetako kuadroen prestakuntzan inbertitu. Claro, jardura, konpromiso berri horietan sartzeko, batzuk gutxi gora behera ja ondo moldatzen dire, beste batzuk formazio berezi bat behar dute, hori horretan inbertitzea oso importante izan daiteke, ez? Enpresen barne informazioaren aldetik, komentatu ditugu zein kontzeptuak diren, zerga pizgarriak, importanteak izan daitezke gai honetan, eta praktika egokien zabalkundea ez dugu errepikatuko. Estrategia sindikalaren aldetik, mentalizazioa, barruko eta kanporako mentalizazioa. Konplejoak gainditu, hori oso importantea da, esan. Soziala dena eta ekonomikoa dena, baina ezinak direna. Hemen, esan dugu behin eta berriz kontzeptu batzuk gizartean oso sustraituta dago, eta claro, arazoa da sindikatuen eta be bai. Sindikatuetan askotan, oso barneratuta dago, dicen, gurea soziala da, ez dakigu oso ondo ekonomiarentzat gurea, ona den edo txarra dan, baina hori ez da gure problema. Eta kontzeptu horiek banatzen soziala dena eta ekonomikoa dena, sindikatuetan be bai, nolabait barneratuta dago, eta kontzeptu horiei aurre egitea oso importantea dela. Be bai, aipatu duguna, ez da? Sindikatuak neurri bateko lidergo sozioekonomiko hori hartzeko duten potentzialaz, ohartu eta kontzientziatu, garapen ekonomikoaren arloan be bai. Kontestu berriaz baliatu, ze kontestu berri horrek oztopo batzuk sortzen ditu, baina baita ere igual aukera batzuk. Ze, claro, askoz enpresa konkretu baten hasten bada negoziatzen, errazagoa da manejatzea enpresa konkretu horri buruzko, inbertsioak, formazioa, teknologiari buruzko datuak, hori sektore mailan, beste kontzeptu, orokorragoak edo manejatu behar dira. Eta eraso dialektikora igaro. Sindikatuak igual azken urteotan ohituratuta dagoz beti a la defensiba egoten, eta igual arlo horretan, al ataque pasatu behar da, erasora pasatu behar da. Azken hausnarketa, ez da. Ez dugu uste exageratzea denik, esaten badugu amildegiaren ertzean dagoela euskal ekonomia. Inbertsiorik ez, aurrerapen teknologikorik ez, erreforma estrukturalik ez, ekonomiaren aldetik, klase politika noraezean, finantza sisteman, jakin barik nora goiaz, sakoneko berpizkunde baten beharrean gaude gure ustez. Berpizkunde horretarako garrantzitsuena dena izan badute euskal sindikatuak. Enpresen errealitatea ezagutzen dute, Antolatzeko gaitasuna dute, seriotasuna eta konpromiso etikoa dute, interes orokorrak gizartea eta herriarekiko konpromisoa izan badute. Falta zaiena, gura duzue, kuadroen prestakuntza, testu inguru egokiagoak sustatu eta hori dena bideratzeko estrategiak, ziur asko. Bueno, lan harremanen gaurko testuingurua, hori besteek aipatuko dabe, ziur aski ez da errezena. Lan harremanak eta garapen ekonomikoa lotzeko aukerak sortu eta indartu behar dira, enpresetan, sektoretan, erkidego autonomoan eta Euskal Herria mailan ere, oraingo lan harremanen zirrikituak aprobetxatuz, eta lan harremanen testuinguru berri baterako oinarria jarriz, ahal den neurrian. Eta hala ere epe luzera, euskal sindikatuen jarrera eta kontzientzia da funtsezkoena gure ustez. Abian puntu horretan oinarrituta, enpresetan edo beste mailetan, sor daitezkeen aukerak erabiltzeko gai izango gara, eta aukera berriak eta kontestu berriak sortzeko ere bai. Eskerrik asko.